Y Ziur nace como consecuencia de una decisión que tomó la industria, que es utilizar la tecnología para desarrollar productos más competitivos, ofrecer mejores servicios. Gu nahi genuke Ziur izatea importantea eta zerbitzu bat eskaintzea batipak Gipuzkoako pymeei. Gipuzkoako pymeek eman beharreko jauzi horretan euren lehiakortasunaren ikuspegitik Ziur edukiko dute aliatu nagusi bezala, eta hori, nire ustez behintzat, da guk etorkizunari begira egin beharreko apustu importanteena. Dudarik gabe nik uste dut ondo ezarritako lehentasun bat izan da hau Gipuzkoako Foru Aldundiaren aldetik, gure enpresak lehiakorrak izateko benetan gai honek merezi duen garrantzia izan behar duedako eta merezi duen atentzioa eskaini behar diogudako.